gure asmoa da, termino deklaratiboetan bakarrik ez gelditzea, ekimenetara pasatzea. Ja, bada garaia ekimenak hartzeko, iniziatibak hartzeko eta lomceri aurre egiteko. Beraz, horixe izango da nagusiki gure helburua, guk planteatuko duguna. Oso importantea iruditzen zaigu, ponentzi bat legebiltzar honetan eratzea hezkuntza eragile guztiekin eta eragile politiko guztiekin, batez ere pausoak zeintzuk izan behar diren datorren ikasturtean 2014-2015 hemen lomcez aplikatu dadin ikusteko, eta baita ere gure hezkuntza sistema propio eraikitzen joateko. Eta urrutira joan beharrik ez daukagu, gaur goizen azaldu diren datuak hortxe aurrean dauzkagu, lehenik eta behin 152 azaltzen dute guztiz kontra edo nahiko kontra daudela lomceren aurrean, hori da gure herritarrek duten iritzia, 152 guztiz kontra dagoela, eta beste alde batetik ere esanguratsua da soziometro horretan, gaur izan ezagutzen soziometro horretan beste datu importante bat, 178ak esaten duela ez dela aplikatu behar euskal hezkuntza sisteman. Beraz,